Ernio menditi entozela, kobazulo baten aurrean altxorren inkutsa bilatu du. Baina, kobazulo basajaunen azara. Eta baina zitziatu. Zortzea zure basajaun. Bai. Oidaka batzetik da. Bere kobazuloen aurrean altxorran kutsa aurkio. Gezurrat asko kutsa. Oita deu. Eta hemen liburu askoar eta guan behailetako batzuk aurkeztuko diogu. Mingol 6 liburu dira baita ere, eta diferenteak dira. Hau, adibidez, sentimendu buruzkoa da, eta koloretako mustrua izena du. Pasatzea, mustro honek sentimentuk eta adieraztitula bertan. Eta hau da, neska bat data behin esnatzea eta dazkarroan bixagu. Eta bixagu egitea bere launa eta demasian poltsiko ditzen du. Nola da, historiotetan. Jakin nahi gozuz pasatzen irakurtzen. Hau txerritxoa da eta nik guain zati bat irakurtzen dizuet. Txerritxoak ezena. Txerritxo baserriko txerritegian bizi da. Txerritxoak atsegin du jatea. Eta atsegin du txerritegian barrena korrika egitea. Eta atsegin du asko lo egitea. Baina txerritxoak gehien atsegin duena esertzea eta lokatz on bigunen murgiltzea da. Baserritarrak eta haren emaztea maite dute txerritxo. Guretan munduko txerririk onena zara diote. Goiz batean, baserritarra emaztea esan du. Gaur garbitketa egingo du. Goiko aldea garbitu du, eta gero beheko aldea garbitu du. Etxea garbi dago, eta baserritarren emazteak, baina etxe ingurua oso zikin dago. Lanari ekingo diot eta garbitu egingo dut. Baserritarren emazteak upulua eta zalditegia eta oiotegia garbitu ditu. Gero txerritegira joan da. Jainkoaren oiukatu du baserritar emazteak. Hau baserriko tokirik zikinena da. Beraz, txerritegia garbitza ekin dio, eta txerria bera ere bainatu du. Hau beste gauza bat da, esan du baserritarrak emazteak orain. Orain dena dago, garbi eta dizdiratu. Non dago nire lokatz on biguna? Galdetu du txerritxoak. Uste dut desagertu egin dela, esan du baserritarrak. Sentitzen dut. Txerritxoa atsekabetua baina areago azerre dago. Toki hau garbi egi eta diztiratu egi dago niretan, esan du. Eta gau hartan bertan alde egin du txerritxok. Eta nola segitzen jakin egozen irakurrezak. Hau da, arbi eraldoia eta da, arbi baten burun, erraldoia da arbi eta zindu batean. Jakin nahi bari mazi batea txoben ez. Hauek dira asmakizun batzuk, eta guain
Bost asmakizun irakurko izkizu. A ver. Txipi txapa dator, txipi txapa doa. Eun txakaren gainean egin du txangoa. Zer da? Enzangoa. Bai. Beste bat esan da. Esnatzen denean jartzen da sutan. Herensuge bat ote du barruan. Sua. Herensuge bat ote du barruan. Herensuge bat. Eskola. Eskola. Zer eskola. Txerri. Sumendi. Txerri gordua. Jarriko naute jarriko belarria. Eta hasiko dira izkirimirian. Izkirimirian. Oiztra. Belarria. Belarri. Aua. Belarri jartzen zazen. Belartakoa. Ah! Bertzina. Zer jartzen da? Itza. Aurikulara. Aurikulara. Aurikularak. Igia. Bai, igia belarri jarria. Tapoia Jarriko belarrian. Eta hasiko dira izkirimirian. Anteakuk. Belarria jartzen dira. Tapoia. Belarritakoa. Belarrian jartzen da. Tapoia. Belarritakoa. Belarrian jartzen da. Tapoia. Arbola. Ez dakit. Guau. Belarrin Beste arbola pista bat, jartzen da. beste pista. Adede, pista bat asmatu. Andereño guztik seguru bakela. Anteakuk. Bobila. Bai. Claro. Elisa itzen teore. Izkitarazte zaizu, enaiz kontu. Zenak biritu. Eta ez dira adarrak. Ikusi baitu hirugarrenak larri jarri da lehen. Beira. Nuna bera. Zezena. Astuari. Zenak biritu. Eta ez dira adarrak. Ikusi baitu hirugarrenak. Larri jarri da lehena. Amolana irua. Zenak biritu. A ver, ze. Adarrak. Biditu, segi? Adarrak. Zezenak biritu eta ez dira adarrak. Ikusi baitu hirugarrenak larri jarri da lehena. Iri. Ai, hone, Izote bat? Ni bai, uste bat. Seguak izan. Ustet. Izan. Letra bat da. Hasi pentsatzen. Letra da. Pedri bat da. A ber, orain entzun. Zezenak biritu. Entzun. Zezenak biritu eta ez dira adarrak. Saldo handerrek. Ikusi baitu hirugarrenak Zeta. larri jarri da lehena. Zeta. Eta zein esan zeta? Nik esan eta Fernando. Bueno, bioka esan, gozen duen ordu. Autek esan du Bi txiki, bi Beste bat. lerio biki. Batzuetan itxi, besteetan irik. Etxia, hortina. Etxia. Hortina. Etxia. Lehiua. Lehiua. Agia. Begira. Hortina. Begira. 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 Baina etuen jau. Aman eta dut A ber, orain oinau. Gehiago nahi dut ze baina. Oi beteta egongoa. Ze ondo. Erantzuna jartzetxu. Ez bilatu, Erantzunak ez behiratu trampa, A ber, orain egin haute. Eta hau da liburu bat, hau da, honena bada medusa bat. Ara. Da, itxasuan da ibiltzea eta
Ana, pues. Eta jakina batzue Aha. Oba, guain hemen utzeko eskizeu liburudena. Aizion. Hemen gehatzen da kaja? Bai. Hau zionez eskola ikertuna pentsau dugu honea ekartzea liburu. Ederki. Eta hartu nahi bali mazen lehenengo hemen liburuen izenburu jarri, hemen zuen izena, hemen maila, hemen noiz hartu zuen, hemen noiz utzi zuen. Eta hori hemen gehatzen da kaja? Hau hemen gehatzen. Oh, ze ondo. Ayuda zuen, Etxe emateko. utziko dugu. Betiako aldia gutzako. Ez. Ah, bale. Noiz baiten bila etorriko Bai. Jo, ba, eskerrik asko. Eta gu bagoaz, eta baso. Basajan tortzen balima, esan gu ez garela hemen, Ez gala honen. Etxeak Gau ere- dere kaja da. Behi lapurtu dira eta... Eta gordin behar da kaja hori? Ge, Izkutatu, ala itzen. Bai, badakiteko. Gordin, hemen atzen du baiten. Maneix. Aio. Şimdi marka Sebastian şimdi. Erniako koazuna neola, altxorka hoi lapurtu egurra mazenen nintzen. Doen ezin bilotan nahi, eskola osoan. Balak izuen ondaren. Seguru? Seguru. Ni sekretu txiki bat geharko zuen. Esan digu esateko? Nire zapaten izbuela zazken? Hauek nahi, atxonak konpartutako liburuk dira. Eta bikainak dira. Liburu oso berezi da. Kantuketaren ni txikitan kantatzen itxunak eta. Hemen kantu ere eta gaina zedia da. Kantukin kantatzeko naga zuen. Hau berriz, aurkeztin bezuet. Hau untxintxo txuria da. Da pasatzea, untxintxo txuri kumulua kontrata. Gauzak eostea. Da junteanean, Fatimatek etxea lapurtu dio. Da untxintxo triste jarri da. Orduan, gauzai, beste animalirik launtza eskaudie. Untxintxo txuri. Zezena ez da trebiu, txakurarez. Baina txingurri bai. Txingurri junda. Beira. Baina nire zuen kontako zer pasatzen, hortako letuin berdana. Zer pasako? Horra hau ez zuen zan. Ni bani jugar beste guen mugizu horien bila. Aio! Aio Basaja. Eskerrik asko liburuak era zuen zabezu. Baina alare urtarrian bukaeran etorriko gara behaien bila. Ai, eskerrik asko. Da, altxorra ondo gorden. Bale. Gorde kuande. Ondo zainduta pasatzen dut, baka berriz esan hemen ez dago. Oso ondo. Aio. Eskerrik asko. Agur.